Bizkaitar zapore izango du musika zuzenean telebista saioaren 74. atalak. Mosal izenaren atzean dagoen Anot Mindegia musikariak zaldikatu diskoa kaleratu berri du, bere musika bidean bakarkako lehen lana. Audienz taldeko kide izandakoaren egitasmo berria da honakoa, bidaiak eta musika paisaiak proposatzen dituen lan ausarta. Bigarren erreportajea osatzeko Portugaletera egin dugu bidai. Itsasori begira topatu dugu Ibai Aiestaran musikari eta idazlea, gitarra eskuan eta porrotaren zaporea liburua besapean. Beidera taldeko kideak odolean daramatza punka eta folka. Bilboko kafe antzokian geratu naiz Anot Mindegiarekin. Mozal izenpean diskoa kaleratu du, bere bakarkako bidean lehenengo emaitza. Hala ere, ez dator bakarrik. Musika atmosferak landu ditu diskonetan, non kolaboratzaile pilo bat batu dituen. Ezagutu dezagun Mozal gertutik. Txaldeon Anot, hemen bildu gara eta hitzaki hartuta zaldikatu diskoa kaleratu duzula Mozal izenpean, ez? Hau da, esan daiteke ez zure bakarkako lehen diskoa, zure aurreko musika bizitzan audienz eta beste hainbat proiektutan ibili zara. Honakoa aldiz, esan daiteke zure barnetik sortutako disko baten aurrean gaudela, ez? Bai, egiz esan niri gatzaitze nire bakarkako disko bat moduen dela esatia, aunque igual nau reubiduten hau horit, baina egize da. Baina zikeratik además jente askok, Aitorrek eta Forbidden Colorseko sigilikoak eta esateztien nire izena jartzeko diskoari, proiektu hori, eta ez dakiz da nik iztot inoiz hori ikusi, asko kostetat personalizeti moduen. Hemen gure ez gure personalizeu eta oin hemen ni bakarri nau hemen berbetan eta ja rapuro raro etxeate, baina bai, horregaitzik izen bat eukin hauen, klaru izen bat gure nabela, eta ez egotie, bastau nire argazkize portadan, ezinun, aunque gero, promo horrietan eta egon behar da, estandar bat moduen da, baina bai, azken finean, nik bultzatu dut hau, nik bultzatu dut proiektu, aunque ate pilo bateko zabalik eta kolaborazio pilo bat egazosatu da, eta ez da nire agotza bakarrik, alpida letra esan da. Gero sartuko gara diskonetan lagun izan dituzun kolaboratzaileetan, baina egitasmoa aurrera eramateko ideiak, zirriborroak, noiz hasi ziren sortzen? Nik esango neko zirriborroak oin dela igual 4 urtetik dauzela, batzuk, da abesti asko oso gitxi aldatu die, esango neko, igual erdizek edo, oso gitxi, izen da gehiago gero elementu asko zeuki ezialea ez, gero bai produkzioan edo azkenengo izteko momentu horretan tiretu da alde batetik edo beste batetik, baina elementuko zauzen ja. Eta gero beste abesti batzuk ez, beste abesti, 2-3 abesti dauz azkenengo grabetan hasi, baina igual hile batzuk lehen hau inabezenak. Sorkuntza prozesuaren inguruan hitz egiten hasten bagara, denak behintzat ezagutu zen zaitut gitarrista bezala, gaur ere gitarrarekin aritu zara hemen. Zirriborro horiek gitarratik sortzen dira edo etxean ordenadoretik, o nondik abiatzen dira kantuak, agian bakoitzak abiapuntu ezberdin bat du, baina Mozaleko kantu hauek nondik abiatzen dira? Zuk esan duzun moduen abiapuntu ezberdin edeki ez, eta bai bada hori disko bat indana, ez ni oinartak kostun bertagoen zen moduen talde bategaz itzen duzula, lokal baten, volumen bategaz, bestera bada abestizek eitzeko be bai. Eta hau bai egon da, asko igual idea bat gitarra bategaz eskeleto bat, edo beste asko be bai investik eta ni badekot nire artxibo sonora deitxo aldotena, hemen abesti batzuen oinarrizetan badauz igual, ez dakiz, audienzen ez dakiz grabazioako, ez dakiz pista. Ni dakitzela horre manipulatute, edo ez dakiz, izan da, askotan igual gehiago ambiente bat sortu,
mistura bat abesti batentzako, eta gero lan inor ikusi hor igual abesti bat egon alba da, sartu hor gitarrie, da beste batutan abesti bat, por ejemplo, bat mobila gazina ben. Abesti bat dau ideak dauz horre 5 pista grabeta, eta horra abesti zen ez dau, gero ez gitarrarik, ez ezer. Niretzako hori zen da igual ikaspen handizena moduen edo aldaketa handizena edo, hemen diskoan dauz abesti bat, pare bat, por ejemplo, nik joten duten instrumentoak gitarria da, baina ez dau gitarrarik. Ez dau gitarrarik, beste elementu batzukaz. Aipatu dugu ere, Mozal izenpean atera zula diskoa, zuzara pixkat historia guzti honen iturburua, baina zure ondoan lagun pila bat batu dituzu, musikari lagun pila bat, eta izen zerrenda amaigabea eta oso interesgarria, ez? Bai, oso ondo. Diskoan azala hartuko tezaztuteko, bazte. Bueno, hasieratik niri nire barrutik behik niri folk musika asko guztetate. Folk musika oso zabala da eta bakotxak ulertu aldeu batera, baina hori punto herrikoie esan aldot edo abotz askon artien abesten den estribillo simple bat, lelo, letra simple bat, hori asko guztetate. Eta kontestu ezberdinetan guztetate. Orduan hori idei neukon abotz asko gure naben egotie, eta egotie bai abotz ezberdinek, abotz personalak, orduan naturala izan dabe bai, nire inguruen harreman eukitxe honekaz kolaboratzailekaz, eta limite bat jartzi darren be bai nire burueri, nola baiteko limite bat, askotan hasten hasten abesti batzuk sortzen edo, da como idea asko eta hau bai, eta jakin emezin limitea basanea, baina abotzak, baina emakumezkoanak bakarrik, limite bat ipingo, zino hasik akonaz ez dakin hori deitzen, ez dakin hori deitzen, eta ez dau zentzuri beukiko igual. Eta lehenengo kurri bat esena, nire inguruen nekotezonek superartistak, eta Mursego bazen oindala urte batzuk pare bat kontzertu jona bezen, pilo bat guztetate beran dana, etxen dagoen dana, bera hizkuntza musikala, eta gozada bat izan beragaz jotie, eta zan engendu lan, eta oso natural izan da beti ukidot gogue, zozer eitzeko beragaz, eta hau izan da oso horreza. Behaldu nentozen pare bat abesti, hau asmudeko eta hau eitzeko, denpori dekozu, ustezu, tal, ensegida ikusi ban, ensegida ulertu ginen super ondo, eta indugu lan distanti zen, además. Eta oso ondo. Eta gero, Ainara Legardonegaz hori, beran taldien jodo, beran disko, azken hiru diskotan jodo, azkenengo diskoa prozesu kreatiboan gertu egoteko aukera aukiot, eta pare bat abestiten parte hartu. Eta Ainaragaz diferente izan da, beragaz egon nintzen bai hiru egun parralden baserri baten, han bai esperimente gendula asko eta tipo gehiago laboratorien moden beran katxarro analogiko guztizekin. Eta nik hor grabena zen beran partiek nik eta berak, eta gero estudiora erun. Miren egaz, bardin, Miren Arbaiza, Mizegaz, Aitorre Etxebarriarekin jodeu inoiz, Alkarregaz jodeu kontzertu batzuk, hor natural, bai, animeta zara eta honek abestik, bai, venga, beran lokalera jun, irulau prueba, gero Gaizka eta Ger audiensekoak, Gaizkak jodeu saxoa eta pianoak, Agerrek pedal estil,
Gero Rafa Rodrigo, Willis Drummond eta Skankeko gitarristia izen zanak, barke joten du gitarra klasikoa beste abesti baten. Eta gero Aioran, nik zean maizen abesti baten kolaborean naben ibilaldirako enbin abesti baten dela urte pare bat edo, asko guztetat bai zelan abesten dauen, asko emozionanti pentsatzen dut, eta oso beradeko nerie ritmikamente, leusek klabetak ondo, silabak, hitzek, ritmikamente orden, horra abestiren berak deko abesten duen azalgorri abestiren, eta estribilloko partien, eta hor, amaz izen zen, como azalpen bi emonda, ja du estudiora, eta tak, zan, exactamente. Kolaborazioan parti izen da, lio bat emoten dugu, baina izen da natural enkaje dudanak eta gozada bat izen da. Arte gozoso nahi izen da, egiz izan. Aipatu dituzu atmosferak, kapak, geruzak, pixkat hola ematen du erekia dagoela diskoa, ez? Ideia batetik sortu eta gauza gehitzen joan, ez? Geruzten gainean, kantua osatu arte, o behintzat kantu bat bian norabide batean jarri arte, ez? Bai, gero niri asko gustatzen dut, sinema eta sinemako musika, asko entzuten dut, sinemako musika asko entzuten dut, bai esan aldot plazerra gaitxik, eta bai lanienik bideo edizioan eitzen dut lan, orden musika asko erabiltzen dut, musika cinematografikoa deitzen dena modukoa, eta asko influidu dizte, gero bai azkenen gurtietan Aitor Etxebarriaren taldien kolaboretan, Ainara Legardonegaz bai, eurek influidu diztela horrek, eurek hori espazizo asko izten dabe, deuseri, igual nire nazagon kostumberta horreri, ez dakit edo bilur barik igual biluzten dabe partiek, eta izten dabe elementu bateri garrantziz demon, eta bai horrek gauze badauz, aunque jende asko esatezten moduen gero diskoan gauza asko esatezte, zema gauze dauz, esatezte gauze pillo badauz. Esango nuke ere oso gertuko hizkuntza bat erabili duzula diskoa egiteko, ez? Ez dira esaldi luzeak, dira nahiko laburrak eta zehatzak igual esan daiteke ere, askok ere buklean di joaztenak, baina oso natural entzuten dira, ez? Eskerrik asko, hori zen da helburu, hori zen da nire erronka nagusize eta hori bai izen dela erabaki bat bebai laguntzen dutune limite bat moduen bebai. Limite kreatibo bat ona, nire idei esan abesti aldanik eta naturalen, eta hizkuntza izati aldanik eta gehizin hurbiltzen danera nik berbaitzeko usetan dutenera. Esateko hori esamoldiek, eta askotan egoten entzenen igual letra bat idazten amaitzen edo denamen jakitxe, hau igual nire haitxitxek hau zelan esango gan. Hau hitzera ibiliko gan, hau nire zelan deitzutzen, hori zelan bukatzen ban hau hitze. Eta igual esan bera polan bukatzen, nik hori rekuerdoa dekot eta horre balitz ostean, baina izan da niretzako da lehen esan duten moden gauze guzteu, ez guzteu, balizo, ez balizo da gauze originalena eta transferilena dauena da diskoan hori da azkenien esateko erie. Eta askotan, edo momentu askotan prozesuen ez dakizu kanta batek interesabateko, ez badeko, akordio hona da, ez da hona, ez dakizer, baina esaten baina honek berba dekoz eta hau esateko hori deko eta hori bai nik bakarrik altzetela mon. Diskoa disko, zuzeneko aurkezpenak datoz orain, diskoan jende pila bat hartu dezue parte, nolakoak izango dira zuzenekoak? Proiektu honen beste ardatz bat edo beste iparror bat izen da, ez izet hilar komplikaua, aunque gero kompliketan junda. Hoi momentuz, irukotien hasi gara preparetan. Irukotien, además abesti honek inoiz ez dizel talde bategaz jo, DJ inoiz ez dio osorik jo,
Takizu zelan gorpuztuko dizen gero, orden lehenengo irukotien egin dugu como armazoi bat, Jatxe Gargarateko keineko bajistie, Aitor Etxebarria bajistia nabe bai, eta Txufo Wilson, Empty Files taldekoa, gerusak, esango dugu sintetizadoreak, kaja de ritmos eta holan, eta ni gitarri eta botzagaz, baina idei da, aldanen neurri zen, produzioak eta agendak izten dauen neurri zen, bideko kolaborazioak lagunek partartzen. Kantak hori bai badeki hori zabalak die, zabala, espazizo badekiez. Eta Gerniken izango lehenengo kontzertue lekuek jaialditzen barruen, larun batien, eta Gerniken, por ejemplo, gaizka izuntza hau jose joko deu. Eta momentuz hori da planteamentu, Nik pentsatzen dute, guzteko edaten Ainara, Morsego, Miren, Aiora, Alba da betorri, posik. Ikain, gu asko gozatu dugu diskoarekin, zaldikatu honekin, eta horrengo erronka zuzena ikustea da, diskoan hainbeste gozatu ditugun kantak, nola handitzen diren zuzenean, ez? Bale, ba. Eskerrik asko Anot, eta plazer bat. Bai, zebri, eskerrik asko. Bai. Ibai Aiestara musikariarekin egin dut hitzordua Portugaleten. Deiedra taldeko gitarra jotzaile eta abeslari izateaz gain, idazlea ere bada. Porrotaren zaporea liburu idatzi berri du, beldurrezko ipuin eta olerkiekin. Musikaz eta literaturaz luze eta zabal aritu gara Portugaleteko kale zaharretan. 2 minutuko porrotaldietan gure begiradak, nola laztandu ez zuen erraiten Goldsteinen manualak. Gure gorputzen dantzalokoa pinuadi izkutuan, gure mozue garaitzen dute anai handiaren diktadura. Ni Ibai, nauzu Ibai Aiestaran, Ibai Deiedraz ezagutzen du nihagu jende gehienak, eta Deiedra taldeko abeslaria naiz, pero idazlea beste aldetikan, eta baita ere, nire bakartzago proiektua ditut, kasu honetan legegabea, eta beste olako gauza. Langilea beste aldetik, eta musikan ere langilea. Punkan hasi nintzen, Abrakadaber taldean, 2001 edo hasi ginen taldearekin, eta hori ikasi nuen ia guztia, nola gauzak egin, nola ez egin, hanka sartzeak, eta gauza guzti horiek, ez. Gauza da, Abrakadaber utzi nuenean, bai esaldatu nahi nuela, eta holan, eta neukan folk musika talde bat egiteko gogoa, eta Irlanda eta Eskoziako doinuak Euskal Herriratu eta abesti propioak sortzeko, hango musika ere ekartzeko. Eta nintzen bidaiz edagarri honetan eta kristalakoa izan da. Bai, badirudi dira oso estilo musikale desberdinak eta haien artean ez dutela inolako loturarik, baina niretzat lotura bat dute. Punka oso oinarrizkoa da, sustraietakoa eta folka, nola ez sustraietako musika bat da, eta nik uste dut lortu dela biak elkartzea. Orain ja nik esaten dute folkiagoa naizela punkia baino, punkiarena bakarrik itxura, orain ja folkiagoa naiz gauzak egiteko eran, musika sortzeko eran, garbiagoa bihurtu naiz jotzeko eran ere. Baina hori ere punka egiteko, nozbait punka egiten dut, eta ondo etorri zaite ere folkaren eragin hori. Bai Irlandako folka, Eskoziakoa, eta gero ere Asturias, Galizia eta horako lurralde zeltiarren ere folka, eta Bretaña eta holakoek ere. Baina niretzat Irlandar musika deskubritu nuenean, eta txikitan ere deskubritu nuen, baina Tambele taldearekin adibidez, baina benetan hori musika hori deskubritu nuenean, esan nuen bostra. Nola galdu dut beste denbora hau entzun gabe, hau bizi gabe, eta hasi nintzen ikasten nola sortu musika hori eta prozesu guzti hori, galdera zaila da, Baina, bata mundu guztia daki eskorbutu dela, eta bestia, ez dakit, edo zein ez, Rip, Cicatriz, Apoya, holako taldeak, eta ja folkean, Dubliners, eta ja rock folkean, beti aipatzen ditut horiek, eta nintzat, oso eragin garrantzituak izan dira. Bai, gainera nik hasi nintzenean, referentzia asko ez nituen hasi nintzen olako taldeak entzuten, Real Mackenzie, Tropic Murphys, Flogging Molly,
Baina azkenean estilo musika hori modu baten edo beste aspertu egin nau, eta joan naiz berriro sustraietara, folk musika ez dakit gordin horretara, baina bai, gustoko ditut talde horiek eta niretzat ere garrantzi handia izan dute eta gainera batzuekin jotzeko aukera izan dut talde handi horiekin eta gustorako izan da haiekin jotzea eta ezagutzea eta hola. Askotan dut oroitzen kapitainaren ganberan, urrezko behitzen pon zituen zorroan gordeta, nire zizpatera nuen taburuen jarri nion, emaidazu boltza orain edo emongo iso tiro musarrin dabatu dabada. What's for the daddy-o, what's for the daddy-o, whisky botila bat, zalpazar batetan itzuli nintzen etzera, nire maite berrari zorroa erakustera, berak erran zidanez. Deiedra sortu zen 2009 urtean, eta atera ditugu, 2 maketa, eta gero esan dezaket 3 diska atera ditugula. Usteak ustel, Eorlearen kantuak, eta Hortxiren Magikada. Eta urte honetan, gure urte hurrena denez, 10. urte hurrena, sorpresa eskotze ditugu prestatuta. Batzuk kontzertu txikiak izan dira, eta gainera magiatikoak, Gero beste batzuk egitugu jai handietan eta olakoetan, eta hori, Euskal Herri osoa zeharkatu dugu, berron kontzertu baino gehiago eman ditugula. Eta nik uste dut, 7 lurraldeak ia guztiz zapaldu ditugula. Egun azten dugu pixka bat hori, mitologia, Irlandako musikan egiten den bezala, mitologia, eguneroko bizitza hori, mozkorraldiak, guzti hori, olako, ez dakit, osorginak bezala, nazten dugu hor kalderuan eta ateratzen da deiedraren musika, deiedraren nortasuna eta deiedraren hitzak, Gauza da, beti entzuten dugunean adibidez Thor edo Vikinguen jainkoak edo ez dakit, jainko zeltiarrak iruditzen zaizkigu oso handiak eta oso ez dakit, indar asko daukatela eta gero gure jainkoak edo gure jainkosak ikusten ditugu oso txikiak, oso lokalak eta guk egin nahi genuen jainko edo gure jainkosa guzti horiek guzti horiei indarra eman, adibidez Hortxi, Iona Gorriri, Mari Izena Duena, ez dakit, guzti hori pixka bat horri guztiari seriotasun pixka bat eman eta indar pixka bat eman, Hei, gure Dublindarrak, irri farta bixak xuriak. Hei, gure Dublindarrak, irla ilunaren zirrara goxua. Irrogeigarren hamarkadan, odolok ezpaz maitian. Barnitak eliren doinuak, unkitzen zituzten goibelak. Langilentzat jo zuten, mogi malonen oroimenez. Hei, gure Dublindarrak, irri farta bixar xuriak. Hei, gure Dublindarrak, irla ilunaren Gauza ziren, abesti batzuk ez zutela deiedran ondo enkajatzen eta holan, eta ez ziren hain folkiak, eta esan nun, hemen gitarra elektriko batekin akustika mantenduz eta bateria sartuz eta bibolina eta holako eta beste struktura batzuk erabiltzen, ondo geratu daitezken abestiak bidez eta jarri nintzen eta oso ondo gaina, oso kontent nago proiektu horrekin. Ez da zuzeneko proiektu bat, bakarrik hiruzpalau kontzertu egin ditut eta gehiago estudioko lana eta hola, baina aurkitu dut nire bizitzan orain momentu bat oso habil sentitzen naizela bai hitzak sortzeko, bai kantuak sortzeko, asko irakurtzen dut, ez dakit, asko egunero saiatzen naiz zerbait ikasten musikarekiko, bai perkusioan, bai gitarran, bai edizioa eta grabazioaren aldetik, eta nik uste dut horrek ematen didala gintza gauzak sortzeko eta hola.
Porrotaren zaporea, el sabor de la derrota izena du. Eta historio motzez beteriko liburu bat da, kasu honetan ipuina. Dira jendeak kontatzen zizkidan gauzak, familiako kondairak ere, eta horako gauzak nik esan nun, gauza guzti hauek liburu batean egon beharko lirateke ez. Eta historio guzti horiek hasi nintzen biltzen eta liburu batean ateratzen. Eta oso prozesu polita izan zen. Sorginkeri asko egon zen prozesu horretan, zeren liburua horretaz guzti nahi nuen ere. Eta primeran pasatu nuen idazten. Lan oso gogorra izan zen eta niretzat ez dakit. Momentu batzutan baitota sentitu nintzen, zeren ni ez naiz idazlea, orduan pasai izan zen ez, baina bueno, azken finean oso gustora geratu nahi zen etxerekin. Azkenean hitzak batzutan musika egiten duzenean beti zaude doinu batekin, ritmo batekin, eta horrek pixkat mugatzen zaitu ez, idazteko momentuan ez, modu baten edo bestean ez, eta horri baten aurrean zaudenean eta ez duzunean ez ritmorik, ez doinurik, nik uste dut askeago zarela ez. Eta, bueno, hor egin ditut, bizitzan egin ditzakedan zorakeri guztiak, idazteko momentuan, ez. Jendeak kontatzen zizkidan gauza horiek, kapitulo desberdinetan, nik esaten nuen, kontatu didate historia bat eta, da sekulakoa. Eta, bueno, nik gero historia horiek zipristindu ditut terrori mitologiko batekin, Nik ez ditut asko guztoko, adibidez, Cuarto Milenio eta horako gauzak, baina hori Lovecraft eta horakuen terrore mitologikoa eta zinezkeren inguruko gauzak bai maite dituela eta hori historio guztietan sartu dut eta gezurra badirudi ere 90%, liburuan agertzen den 90% egia dela, esan dezaket. Zaila badirudi ere. Kaleratuak, langabetuak, hostiak hartu dituzte zaindari ustelak, irratik atetan abesti epelak, paradizua saltzen inusenten aruan, denokari dira... Hasieran banatuta atera nahi nituen, baina konturatu nintzen biak olako lotura literario bat zutela, Mila 1984 kanta agertzen zen diskan, Aldo Huxley, George Orwell eta Ray Bradbury aipatzen zituena, Beckerren olerki bat musikatu dut ere, diska horretan. Gero, Durangoko azokan beti oparitzen dituzte, ez dakit, erlijiosoak, liburuak kanpoan, hori liburuzkak, Evangelio de Marcos, Evangelio de Juan eta holakoek, eta ni irakursale bat naizenez hartzen ditut eta irakurtzen ditut, eta horrekin sortu nuen Falso Paraiso kanta ere, oso literarioa dana. Eta horregatik guzti hori lotuz barabakin nuen, zergatik ez atera liburua eta diska zen. Azkenean ni idazle bat ez naizenez, jendeak gehiago ezagutzen hau musika mundutik eta olako lotura bat egiteko, erabaki nuen bi lanak, Legegabearen bigarren diska eta Porrotaren zaporea liburua elkarrekin ateatzea. Bata izango gara, hankeroien aurka, madarikatuen... Deiedrarekin orain zuzenean topera gabiltza, gure 10. urte hurrena ospatzen, eta egin nahi ditugu kontzertu pila bat, diska bat prestatuta dugu ateratzeko, 10. urte hurreneko diska. Gero, beste aldetik Deiedrarekin ere sortu dugu Deiedra Tarrok, da Deiedra, baina bakarrik abotsekin, eta diska mini LP bat kaleratu dugu. Eta gero, Legeaberen aldetik ere 3. lana prest daukat. Legeaberen 3. lana hau izango dira Deiedraren abesti zarrak, hain folkiak ez zirenak, Legegabeak egina. Eta gero badaukat ere ideia nire letra guztiak, nire abesti guztien letrak kaleratzeko liburu batean. Eta hau atera nahi dute gezurra badirudi ere aurten. Madarikatuen ezpata dantzan, moztuko diegu lepotik burua. Madarikatuen ezpata dantzan, jiraka lurretik alabaza bezala.